Julian handi gadatek. Bai, baina eta zeu. Da gu beste, hiruan ezok, gaur zen aldatek. Bueno, baina ze batalloetan ibili ziren zure Jesus eta bestie? Jesus uste ze bat, hilukan nintzen. Eta ez da lerako ez behar. Ez deko zu gogo, ez da ez. Da gero ba, neutzu jena, eskolta behar, Zer neukoen izena? Patxi, Francisco. Osea, Patxi edo Francisco Mendizabal. Osea, hirurek ibili zineten orduan. Da, hirutik da, aixe gaurri harrapa eskol, da aixe libre zan, da gu ez da bilokan. Gerran. Eta Zai bilena, honak esilekutik, bali esartu, ebetik egiten. Da esplosio izan. zuen anaizari? Anaizari hori? Esplotio izan, da sali dana, hemen bezulun du, eta gaitu zagon. Belarri hemen, honako lekutik, dana kendu zagon. Da, horren egin jok. Da, dana gola da, dana txarrak egin, eta zulu ustela ina, esplotan, ustegean esplotan. Sartu garen, esplotan eta gago. Bai, ja, bizik urtaban, da. Hori zein izen zan? Jesus. Jesus. Bai, ni baino 4 urte zaharra ba.